Guri leporatze guana hori da, pixkat terrorismoan goraipatziana guztioi, eta hori zehatzegoe danbadan 2013an ernaiek aurkezpen jaialdi antolatu zunean, egun horietan zehar Xavier Peña López Thierry hiltzalako kartzelan zehola Frantzian. Guk salatu genuna 2013an izan zala espetxe politikan mendekuzkoa dela eta ankerra dela eta ondorioz presoak salbuespen egoera bat bizi duen momentutik behaien bizia dela arriskuan da ona eta finean Xavier López Peña ez zala hil besterik gabe baizik eta mendekuzko kartzela politikan ondorioz hiltzala. Eta hori dela eta ernaiko hainbat kide eta baita ere Periko Solabarria eta Iraitz Salegi topatuko kidea epaitze gaitue maiatzak 28 eta 29an Audientzia Nazionalean. 2013ko udaberrian izan zen kontua, baina bai hortik ez dakit urtebetea edo gutxixio, igual urtebete baino gutxixio jakin genuen inputatuak izan ginala, deklaratzen egon ginean iaz. Batzuk hemen bertan eta beste pare bat audientzira joan behar izan zuen deklaratzea. Eta gero ja, bain dela hilabete eta zehose jakingo genuen epaiketan data no izan. Azkenean prozedurak iraundu, gutxi gora bera urte eta erdi, guk jakin genuenetik inputazioa. Gaude 6 pertsona, 2 urteko kartzela zigorra eta 10 urteko inhabilitazioko eskaerakin, gehala autuan arabera ernaiko zuzendaritza bezala denominatzen duen taldia, eta gero ongoliak Periko, Iraitz eta ernaiko beste kide bat sartzen diela 18 hilabete eta baita ere inhabilitazioa zuzendaritzako kide ez bezala epaituak izango dialako. Pixkat bai ikusten da nolabait plus bat jarri dioela zuzendaritzako kide denominatze gaituen hoiei. Berez terrorismo gorazarri egitean kondena oikoa, maksimoa da 2 urtekoa eta guri maksimo hori aplikatzen digu edo eskatzen digu. Momentuz, baina hori normalean bai urte hilabeteak urte bete edo 2 urteko buruan egoten da. Eta normalean bai 2 urteko kondena askoik ere gorazarriakin, zentzu honetan presoan inguruan eta inputazio asko ondia, baina kondenak eta ez dira gero hainbestekoa izan, benetan ez dakalako fundamentu legalik ere ez. Kondenatuak izan ezkeo, bai inhabilitazioeko nula, eta ni zerrendetan joa aurten Gipuzkoako diputazioa, zerrenda bai inhabilitazioa berez praktikara eramango balitzake, hau da behin rekursua jarrita kondena mantenduko balitzake, nire kargua ezingo nuke bete.